Kaixo, Jose Mari, zu berritzeguneko arduraduna zara, berritzeguneko ikateko aholkularia, urte desente daramatzu lan honetan, eta berritzegunei buruz, ikatearen ingurari buruz, galdera batzuk egin nahi dizkizut. Lehenik eta behin berritzegune esaten dugu, baina zer da berritzegune bat? Berritzeguneak Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza berrikuntza eta formakuntzan laguntzeko zentroak dira. Unibertsitatez kanpoko irakaskuntza mailetara zuzendutako laguntza zerbitzu gisa jarduten dute. Sare batean antolatuta daude, adibidez bi berritzegune daude Araban, 10 Bizkaian eta 6 Gipuzkoan. Bakoitzean langile hauek daude. Zuzendaria, aholkulariak, normalki 10 izaten dira, lehen hezkuntzako aholkulari bat, bigarren hezkuntzako aholkulari bat edo bi, IKT programarako aholkulari bat, normalkuntza programarako beste aholkulari bat. Eta HPB-ko, hau da, hezkuntza premia bereziko 4 aholkulari. Era berean ere, normalki idazkari dokumentalista bat dago. Bueno, Jose Mari, eta zertan datza zure lana? Bai, nire lanak 3 ardatz nagusi ditu bereziki. Lehenengoa, hezkuntza sailak ezarritako lan ildoi buruzko prestakuntza. Lan ildo horiek hauek dira. Oinarrizko kompetentziei buruzko prestakuntza, PEG deritzo una, prestakuntza ekimen globala, IKT-en heldutasun eredua, eta sare hezkuntza gelan proiektuak. Bigarren ardatza da zenbait ikastetxetako aholkulari erreferentea izatea. Hau da, gai guztiak ikastetxe horietako zuzendaritzaekin, bilerak eta gaiak egin behar ditudala. Aholkularitza, laguntza emanez, eta bar. Eta 3. ardatza da berritzeguneko IKT-en gaiak kudeatzea eta bideratzea. Hau da, webgunea, zerbitzaria, Google Suiteen kontuak, ordenagailuen instalazioak, lankidei prestakuntza eta laguntza ematea. Bereziki 3 ardatz horietan, oinarritzen da nire lana. Oso ondo, Jose Mari. Eta momentu hontan, ze proiektu dauzkagu pilpilean, esaten den bezala IKT munduan? Gaur egungo erronkak IKT-etan, ikastetxetarako hezkuntza sailak 2 proiektu ditu bereziki. Alde batetik, bata da IKT-en heldutasun eredua, eta bestea da sare hezkuntza gelan proiektua. Lehenengoarekin, IKT-en heldutasun eredua proiektuan, ikastetxe publiko eta itunpekoi dei egiten zaie IKT heldutasun ziurtagiriak eskuratzeko. Ereduan 3 maila daude, oinarrizkoa, ertaina eta aurreratua. Maila bakoitzan akreditazioa lortzeko ikastetxe bakoitzak auditoritza bat gainditu behar du. Auditoritza horretan, arlo guztiak begiratzen ditugu, azpiegiturak, irakaskuntzaren prozesuak, informazioa eta komunikazioaren prozesuak, eta bar. Berritzeguneko IKT-en aholkulariak auditoritzak egiten dizkiegu ikastetxeei. Eta auditoritza gainditzen duenari akreditazio maila ematen zaio. Honek puntuaketa altua ematen dio ikastetxeari beste proiektuetan parte hartzen duenean. Adibidez, sare hezkuntzan edo bizikidetzan eta bar. Eta beste proiektuan, sare hezkuntza gelan proiektuan, ikastetxeak proiektua era irekian aukeratzen du ikasgelatan garatzeko. Proiektua garatzeko ikastetxeak hauetako ildo bat eskatzea du. Lehenengoa, baliabide digitalak gelan erabiltzea. Bigarren bat, irakasleriaren prestakuntza baliabideak gelan erabiltzeko edota sortzeko. Eta 3. material berriak sortzeko gero ikaslekin gelan erabiltzeko. Ikastetxeak izan daitezke publikoak edo itunpekoak, hau da, ikastolak, kristau eskolak eta bar. Proiektua lortzen duten ikastetxeei diru laguntzak ematen zaizkie, materialak sortzeko edo irakasleen prestakuntzarako. Eta nola esango zenuke aldatu dela hezkuntza mundua IKT-ekin azken urte hauetan? Batez ere ikastetxea IKT-en heldutasun ereduan sartu zenetik. Irakasleek IKT eta arbela digitalak gelan erabiltzen dituzte,
eta barneko gestioan webgunea eta Moodleen erabilera, batez ere dokumentazioa eta baliabideak eskura izateko. Eta aurrezkuntzan aipamen berezirik balduzu? Bai, haurrezkuntzako gelatan arbela digitalak izatea aurrerapen handia izan da. Ikasleek erabiltzen dituzte irakaslearen eskutik, bideoak landuz, jokoak egiten eta bar. Era berean irakaslek bere ikasteko ingurune pertsonala, deritzoguna PLE, Personal Learning Environment, antolatzeko aukera izan dute. Hau da, IKTen baliabideak ikaslekin erabiltzeko gune bat daukate, kasu gehienetan, edo CLE delakoa ere erabiltzen dute. Hau da, gelarako gunea. Zinbalu tresnarekin eginda. Eta ze behar ikusten dituzu irakasleen formakuntzan? Irakasleen prestakuntzan bereziki beharra ikusten dut hiru ataletan. Lehenengoan Moodle plataformari buruzko prestakuntza, bigarrenean arbela digital berriei buruzko prestakuntza, hau da multiclass handiko pantailak, eta hirugarrenean Androiden apps erabiltzeko ikaslekin. Eta zer gomendatuko zenieke etorkizuneko irakasleak izan behar duten horiei? Etorkizuneko irakaslei gomendio bezala aholku batzuk emango nizkieke. Lehenengoan norberak bere PLE izatea. Hau da, bere IP, bere ikastetxo ingurune pertsonala sortzea eta erabiltzea. Bigarrenean, DIGCOM ezagutzea, Digital Competence, hau da, IKT-etan Europako markoa ezagutzea eta trebatzea. Hor maila desberdinak daude, hizkuntzatan bezala, A1, A2, B1, B2, C1, C2. Hirugarrena, kurrikulumean IKTak integratzeko metodologiak ezagutzea. STEAM, ABP, SAM, TIPAK, Flipped Classroom, eta bukatzeko ingelesko maila on bat izatea. Etorkizuneko irakasle guztiek ingelesko maila on bat edukitzea komenigarria delako. Eskerrik asko, Jose Mari.